Maleta unek poz eta irri pixkat ekarri die gerla bizi duten aur batzueri. Unen barnean jokoak eta QR kodeak bideoak eskuratzeko, Senperen kokatua den Kiribil konpainiako Amaia eta Fabrizek Ukrainiara ekarri dute joan den maiatzean, 3 astez ibili dira Artenjoy proiektu berriaren zabaltzen. Edo zoin gertaera larri, lurrikarra edo gerla edo, sinesten dugu guk artea eta kultura fite ekarri behar dela noski janaria eta sendatzeko, baina artea eta kultura ere jendea berriz individualki berreraikitzeko eta kolektiboki. Orotara, 21 maleta utzi dituzte Ukraina mendebaldeko 2 hirietako eskola eta ospitaletan eta ikusgarriak eskaini bertan. Naiz eta ere muntan arrisku guti izan, gerlaren pisua sendida ala ere, Errusiarrek Kiev bombardatu zuten egun hartan bezala. Les enfants ont dû être exfiltrés, ils sont allés dans des bunkers, notamment une journée entière où tout a été annulé, nos spectacles. Tout ce qui avait été prévu, ils ont passé 7 heures dans les bunkers. C'était une directrice d'une école avec 1200 enfants où on a joué, qui disait que voilà, l'impact de la guerre aussi, c'est le fait de pouvoir vivre chaque instant pleinement. Galdetzen gienelaik maitatu duzu ikusgarria, etzen bai. Zen aurrak batean sutitzen zaizkizu besoa gora eta super! Ez gira oartzen alemendik ze eragina duen olako poz une txiki bat ekartzian. Euskal kultura ekarri dute baita ere, zinta dantza ikasi baitiete, gara ilununtan Ukrainian irri eta esperantza sorta bat.